esan zertan ari zareten. Ikasten, edo lanean, edo alferkeri goxo-goxon, Eta zergaitik etorri zareten udako eskola honetara. Ni? Bueno, ni Jose Mari naiz, Aragizko, ez Aragijale, ez Aragijale da, el Arakiria. Nola hostia esaten da karnicero euskal. Arakina zara, Jose Mari. Arakina, eso. Arakina, Nongoa zara? Zergatik ari zara euskara ikasten? Pues porque Irungoa naizelako eta euskara da gure herriko hezkuntza. Hizkuntza. Batua, eusko jode. Batua. Zure txanda. Ni Juan Martin naiz, Donostiarra, ekonomia ikasten ari naiz eta euskaltegian ikasi dudana benetakoarekin konparatzera etorri naiz. Euskara jatorra, baserritarrena ikasi nahi duzu. Bai, Andereño, maestra, irakasle Andrea? Koro? Koro. Luis nauzue, ikaskide eta irakasle maiteok, baina dei izeni ezadakete koldo edo koldobika. Aurtengo porraldia, aintzat jorik, nire euskara batua berasteko deliberoa hartu nuen. Eta horregatik bertaratu naiz, euskaldunen arteko bizipenei pozgarri eta pizgarri baiteritzet. Eta, zer kontatzen diguzu zutaz? Ni itaskun naz, Ondarrutarra naz, baina Hernanina taberna baten biharrin. Euskaldun zarra naz, eta euskara batua, nahi dut ikasi. Pablo Beitia Aranbarri, apaiza. Ostia, barkatu. Miren Mendiburu naiz, Donostiarra eta psikologoa. Eta zer erizten diozu taldearen osasun mentalari? Bikaina dudarik gabe.